gustauko jatan, ba, adibidez, Asierrek egin dan moduan, ez? Hasi eta ja finalera sartu, ez? Marka personalakin. Ba, hori izango zan zoragarrixa, baina ba, nere egoera ez da hori, lesio batekin nabil burrukan ibili naiz azken hilabeteetan, eta lortu izan dut klasifikatzea justo-justo, hori ja niretako lorpen bat izan da, lorpen super garrantzitsu bat, eta ba, gustauko jatan gehiago jaurti izana, ba, igual, eta nik uste gehiago jaurtiko nebala gehiago esan, ez? 73 nahiko triste iruditzen jata, baina hala eta guzti be pozik nao, ba, olimpikoa izate lortu dutelako, eta ba, bueno, jaurtiketa guztiak egin ditut, hirurak egin ditut, pentsatzen ja bigarren eta ero retiratzea, baina esan dut, ba gelditzea jata, total, ba, mina daukat, baina beste bat saiatuko naiz egiten, a ber, gauzak aldatzen dira, eta ez, joan naiz, pom, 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 goitxi bera joan naiz. Baina pozik, gustora. Hango zeru, hango borobila, tetxuana, dana zan txulua, así que, eta disfruto dut asko, así que ondo. Atletismo holan da, beste batzuk be, igual ni baino aukera gehiago zituzten klasifikatzeko eta igual dominak lortzeko, eta emaitza txarrak atera dituzte. Be, gero ikusten emaitza, ez, ostras, hau kanpoan gelditzu da eta nere favoritoetakoa zan, igual lehenengo bost postuetan sartzeko. Eta eurak bai zegoazela nik esango nuke pixka triste, ez? Eurak beste espektatiba batzuk zituzten, nere espektatiba nagusia zan disfrutatzea, jaurtitzea, eta ba, bueno, urtetzen zan, urtetzen zala, ba, pozik egongo nintzen. Poz hau gehiago jaurtita? Ba bai. Poz hau postuak gora egon da? Ba bai. Baina hala eta guzti be, ezin dut gehiago eskatu. Lortu neban klasifikatzea, izan zan nahiko suerte punto bat, 1776 punto, barruan 1775 punto kanpoan. Orduan, ba, hau oparia disfrutatzea tokatzen da eta ya está. Asko disfruta dut, ez nekien ze esperientzia izango zan, oin arte, ez arte ez, ni Leonen negoan ze gogoa daukazu jokoetarako, eta nik, pff, ba bueno, hola, erantzun ba bueno, a ber, Leonen oso gustura negoan, arrantza bestia, entrenau pixka bat, arrantza, eta oin ja behin etorri naizela, esan dut, bai, bai, oi, jakin izango banu holako ambientia eta hango zala eta holako, ez dakit, giroa eta, ba, gogoia edukiko neban, baina ez nekien ez aurretik zer zan. Oso ondo pasatu bi hilabete zehar, kirolariak ezagutu ditut, munduan dagoen aniztasuna ikusi dut, ba, zelan beste kultura batzuetakoa eta zelan, ez dakit, ba, zu moduko jendia dian, eta danak, jatorrak, eta, bueno, danak ez, baina orokorrian eta jende jatorra aurkitzu dut, eta ba hori, esperientzia moduan aberasgarria izan da. Hodei Jainagan helburua momentuan, osasun topea lortzea da, sorbalda rekuperatu biot. Oin buelta hau eta segiduan ja resonantzia bat egingo dut ikusteko zein egoeran daukaten sorbalda. Eta behin, irudiak edukita eta informe mediko bat edukita, ba, Espainiako doktore onenengana pare bat edo hiru ditut hor ja fitxauta, badakit euren kontaktua lortu eta eurekin zita bat hartu eta ber zelan rekuperatzen duten sorbalda. Ez dakit izango dan ebakuntza bidez, o indartze prozeso batekin ja konponduko ten arazoa, deskantsua eta indarketa. Eta gero, ba, bueno, ba, eske, ba, ba, gora begiratu eta jarraitu hobetzen, entrenatzen, indartzen, fuerteago ipintzen, azkarrago. Azkenian joku hauek izan dira, ba, proba bat, ez? Azkenian hau izan da, ba, bueno, toma de contacto esaten dana. Eta hurrengo jokuak ja beste helburu batekin izango dira. Horietan ja ez naiz konformauko jaurtitzeakin bakarrik, ja beste helburu, ba, garrantzitsuak edo importanteak edukiko dut. Sí, la verdad es que yo estoy muy contento. He llegado a la villa, he llegado al piso y decía, pues estoy feliz. A ver, he hecho lo que he podido, no podía hacer más. He intentado lo máximo y es lo que me ha salido. ¿Hubiese querido lanzar más? Obvio, todo el mundo quiere lanzar más, ¿no? Pero no ha sido posible. El hombro no se me ha roto tampoco, me dolía, pero sigue estando aquí pegado. Así que contento con lo hecho. Hubiese querido estar más arriba en los puestos. Intentaba clasificarme a la final, pero ha quedado en un intento. Así que ya está, hay que mirar adelante. Ahora intentaré recuperar el brazo y eso y a disfrutar del verano, que es lo que toca. Estos juegos los casi calificaría muy bien, con un notable. Los he disfrutado mucho, ha sido una experiencia muy gratificante, enriquecedora, el conocer tantos deportistas Muy diferentes, grandes, pequeños, unos que sean muy fuertes, otros que sean muy delgados, el hecho de no saber qué prueba hace cada uno, cambiar los pines también, que me he divertido bastante con ello. Pues me quedo con esos momentos, ¿no? En el piso también con los compañeros de la selección hemos tenido un ambiente espectacular, hemos estado muy a gusto, nos lo hemos pasado muy bien y espero que los siguientes juegos también sean tan positivos como este, con otros resultados, pero de experiencia y de vivencias tan buenos como este. Ahora, primero tengo que recuperar el hombro, es lo primero, antes de las vacaciones incluso, es lo que tengo que hacer ahora cuando vuelva a casa. Y después de esto, tocará afrontar los siguientes campeonatos importantes, intentar mejorar marcas, ponerme más fuerte, intentar no lesionarme, muy importante eso, fortalecer las debilidades que tengo, hombro, zona de core, aductores, todo lo lesionable. Y después de eso, ya afrontar el Mundial que viene el año que viene, los Juegos de París, que ya están a la vuelta de la esquina, y nada más, disfrutar del verano y preparar el año siguiente.